Hola, zuek, ze moduz? Bueno, ointan siglo bat azbian eman bidizua, baina ez dut hasi, aztuen jatelako praktikamente. Kanalesen gareko herriakoekin nago. Ez daukat agotza gazte martxan egon izelako eta agujetak dauzkat milioi bat eta bi. Baina, bueno, kontokotzet pixkatzen dugun gaur. Irtenga bergaratik, espero genuna baino berandu hau, nire kulpi izan dain parte. Elduga, junga kabezon dela salik ustera, hartu dago trago batzuk, Iun itxotzen dago. Eta ingabizan paixe itxen, imiogulan nahetxuak eta tortilla patata. Eta ez gare zarautzeko zerbeza ferixan, baina bebaideko jarre berdinak eta tragoa berdina. Naizta, oin arteko egunetan kalixa eraten egon. Eta hemen guztu zuena, saioa da, sukaldian, saio. Patatak eta vigilatzen. Así que, bueno, gaur ya ez dugu askoz gehiago kontauko, baina hemendik aurrera gurekin etorriko zate, eta jende honekin darela danak niri observatzen. Zuek, hasiga tortilla itxen, eta arrauta bat potxo zeuan. Da, nire kulpi izan da, porque nahi sentirau. Eta orduan baja biar zen gata bernara, eurixak indago krostan aldapia, arrautzak erostera, indago ya tortillak, eta bentxera kutziko dugu bi pintak. Hau da, lo que pides por AliExpress, lo que te llega. Da gero ya dago hau, ez dagoela, isa, eta piperrak importantiak. Hola, zuek, bueno, a ver, ya da, gaur segunda, este artea. Atzo gabian, asako drama, que gehiago asako nivel, sukaldia inun dauzan, porque atazko bintzan fregaderu bat, pero ginen hor, eta atazko bintzan, eta hor piu erten zan mogollon, baina bera junbia ginen ian dan atrabia ginen zan ginen produktos de limpieza y tal y cual, un show, gero urberu ez dabil, sin más, es que, sin más, en plan, aita ayuda, sin más, drama. Eta hartaz aparte, ya, tipo, prepara huinga eta hori dana, eta gaur gare komillasen, ikusi biau el Palacio de Sobrellano, Capricho de Gaudí eta movida honean, porque kriston separradia diardu. Eta erositxuz belartxako honek. Así, June, gracias, cámara. Eta hori goztaldu dugu super ondo. Gaur dako asmoa etxean bezkaltzeko. Eta lagatzen beste gramatzen barruan, pues erakoitzuko etzuet. Hola, zuek gare, en el Palacio de Sobrellano, ez da ikusten noin ezer, baina, bueno, ez que hurixadi hartu eta eskina baten gare. Kontokotzet, jauregi hau sortu zen, bueno, hasi sortzen 1880 batian, eta bukatu zen 1888an, baina bere zen komillaseko markesan dako, komillaseko markes baten dako, baina 1883an La Palmo. Eta orduan, pues, geratu zen pixkat en manos de nadie. Eta gero erabaki zeben izatia markes horren semian dako. Eta deitzen da, no sé qué, López Bru, Claudio López Bru, hola oso zen. Eta elzan 1985an, uste dugu. Hola, zuek, bazkaldu dugu eta dana etxian eta etorri gazen Tillanara. Hola, zuek, kriston hotza itxen dau. Bueno, a ver, ez da bitxen hotza mangamotzian gare, bai, bueno. Se komenta behar. A ver, un ejertziak indare eta ondo dare, sin más, baina nik izan ejertziak gantzi. Saio hemen, haciendo alegatos de eso. Egon gatzaldian, Santillana del Marren, baina buelta hon behar izan superraskar ikusi dugu herrixa, que honei asko guztau gakue. Eta erositxugu gauza batzuk, zegoen tipo bat super guapua, enamora gui naiz. Eta donostikoa esan. Euskalduna esan, donostikoa esan. Nik uste dut horregatxo guztau jatila. Bueno, sin más, ingin tortilla patata eta pixkat
perkantze batzuk egin zen. Eta fregaderia eta eskau bintzan, eta evidentemente, superfuerte egin, hola, katxar horrekin, eta jodidu bintzan fregaderia. Eta hasi zan urpi bertetzen, eta fregaderia espixoan zukagun, garbik eta milloia produktu ama, echa la mitad, por favor, porque sé que lo vas a estar viendo, enek ez ditxuko eta bier. Eta horri danak eta ara fregonia pasau, no seke, gaur goizera arte, bueno, ez dugu erabili fregaderia, zukaldekua, eta torri dat gizon bat, Angel deitzen dana, garbitzera. Bueno, garbitzera ez arreglatzera. Konpontu dugu hori, baina gero eskizukagun kalderia, zekigun jartzen kalderia. Niretak esplikatu duzta, baina ja lortu dugu urberuak. 20 aldiz? Bai, 20 edo boste honda bi, osea, ja dutxauga, persona normalaka, garbixak, eta zebez, eta hoina faixoa gara ditzen. Persona normalaka dice que no, es que jone. No, Mari no. Ah, bueno, baina Mairi ontxe tokatze jako dutxatzia. Eta bihar zin bio, ez izan dugu, bihar goizian gomia bat horrela begara, eta gero Santanderrera. Eta zebez. Eta gura lixak? Gura dixa una mierda zuek, lehen txingorra eta dara induzko, oza. Ez que segako beltira, bueno, baina ikusi nuten aurreko bidezuan ere terrazia zerbakoa esan, txingorra mogollon, osea, bildurra dana, la verdad. Bueno, zuek gare fatal, ez da herritik, dana gutariz gainera. Esta estarrirako, ¿Cómo pa no? Bai, alivio de la tos y para la facilitación de expulsión de excesos de mocos y flemas. Has llegado huevo, estaré comiendo en plan, eso no es para eso, no te confundas de jarabes. Que esto es para todos. Bueno, hemen entzutu zuen jaleo udana. Ahí somos estudiar udana, Da igual, a mí me da igual, pero yo te aviso, no es para garganta. Que sí, es para todos. Para esa tos sí. Bueno, a ver. Ya le he dicho que hau da no. zinfatoz, junen jarabe bat gaur erosia bena dagolako bien de txunga. Eta hartu behar da txupito erdi. Si da transparentia! Pues eso, que está malísimo también. Ala, pa entro. Badauko gura badaz bada. Atzia. Ai, tripodia. Bai, auki, eranbia da urakin. Urakin eranbia da jarri, txau. Venga, procedemos, Txin, txin. Joder. Hola, zuek gaur etorri gatorrela begara. Eta tara dugu hor argazki bat jartzabela torrela veganizate o algo así. Un fail increíble, increíble. Oin aterri dago, ostartiak dare, eta hemen ere ustez ez dago zer ikusteko, baina torri gara denda bat begiratzera itxita zegoela. Así que bueno, ikusiko zeitzen dugun. Otro fail más. Hola, zuek etorri ga Suantzesera, bai badago. Suantzesera etorri ga, kristo nahi zieitzen dago etorri ga miradore batera. Bueno, gero erakutzeko txuet. Deitzen da Mirador de Suso, da superpolitxa. Daukat baino lola jarrete barke, kristo nahi zia dabil, eta bestela egia, pues, garan irtetzen dira. Hori zuek, etxian gare, dauko kriston bufetona bazkaltzeko, lehenengo biztak erakutziko zuet eta gero, el menú. Bueno, biztak dira honek, horrekoko igualak dira, evidentemente, eta janarixa da, hau dauko. Atzo gabia sobrau ziren berdurak laban, tomatia, hortun ensaladia, ensalada bat, eta el plato esterreia, solomilloak, ipuliakin, eharra pintazia. Hola zuek, egunon. Bueno, gaur etorri ga ikustera el bosque de las secuoyas. Hemen dala superfamosua dia, hola, arbola batzuk super luziak. Eta uste dut dala, bueno, Espainiako basoik haundixena bentsat bada, Europako ez dakit.
ontxe. Hola zuek, janesen gare, hau da maili bast, eta dauka eskua portuta, Dia txikisa. el quinto metargarpeano, eta erakutsi betzuet, erositxuten galtzean dixak. Zebra, maravillosuak dia garo. Obviously. Honek, bai daukela badalmatilla batzuk, en plan, naponak ordatzeko. Eta honek pizza batzuk. Eta ya está. Irurak, Preciosoak. 8 euro, maravillosuak. Es que, me encantan, bio gustatzen jaten ziren. Eta gare janesen, gare indignauta gare leku baten, tratatzen ditxura supergaizki gaztia galako. Eta ez dozkue Eta euskalduna galako. Eta euskalduna galako. Eta ez dozkue jarri txagardu hautatzeko katxarro hori zela da. Bueno, eskartxadoria ez, baina mitiko, hemen jartzea oso zagardua movida baten eta berak botatzea dut. Osea, ez duzunetara berak. Bueno, ez emaz ez dozkuetara bez, eta indignauta gare. Eta bazkaldu euk kriston katxo kondi bat. Katxopazo. Gero erakotzeko dugu, baina, en plan, XXL. Así que bueno, gero arte. Natu ez una. Vale, zuek. Ez etorri, la casonara. Chica, Tipuak supergaizki tratatzen hau jendia eta tipiak ez dutxen berba. Desastre. Fatal. Hau da, katxopo bat, eta hau da bestia. Konparau eskuakin. Jarri eskuan. Beitu, saioan eskua, handila dala, osea, nire eskuakin konparau eta beitu. Hostia, horreten da. Behitu zuek etorri gamendik, arko honetatik bendare saio eta maili, hor ikusten da, uraia itxasua hortu, hemen june, komplikaua da asuntua, baina bagoiaz. Hola zuek, hau da eguneko azkenengo paradia. San Vicente de la Barquera. Kerrezona izan Belemen bebai eta barkietuak ikustera torriga eta mena faltzera. Hola zuek, bai esan hola. Hola. Oporretako azkenengo eguna da, ostirala da, eta torriga ajora ikustera farua, eurisa diardu, eta gantidot. Gaur naiz plastidekor morea, super pintage. Eta hori faru ikustera goiez, super politxa dala. Hola, zuek, Astroruziales era etorri gamen bazkaldu bihau menu bat, eta bain gare plaian behitu. Hola zuek, bueno, ja heldu gabergarara, ja lanian esbianeiz. Así que bueno, eskerrik asko bidixo hau ikustiarren, gurekin etortziarren biak honetan. Espero dut norbaitei erabilgarria izatea guk ikusitxugun lekuak berak ikusteko, gustatu jako, claramente. Eta bueno, ba hori, ba gustatu jatzue, like eman, arpidetu, komentau, zabaldu zuen inguruan eta holan. Eta eskerrik asko, hurrengo bideoan arte matxez.